Bularreko minbiziari buru egiteko urria arrosa ospatzen da egun hauetan herri askotan. Ekimen hainitz mamografien kontrolen garrantzia ze ohartarazteko. Arratsalde on ikusentzuleok eta gaurkoan musika protagonista Abia taldearen eskutik ikusgarri berria prestatu dute, Omen izenekoa. Soka instrumentuak eta ahotsa oinarri dituen taldea, hainbat berritasunekin dator oraingo honetan. Gaurko saioan aletuko ditugu guztiak eta bardozera ere joanen gara. Bastidarra esnetegiak gasnazuriaren laktoseruma erabili eta kosmetika produktu sorta bat merkaturatu du. Etorkizunari begira, urrats gehiago eman eta hidratatzaileak diren ekoizpen gehiago proposatuko dituzte. Asteragoaz! Urte guziz, Bularreko minbizia atxematen diete 60.000 emazteri Frantziako estatuan, 8 emazteen artean batek pairatzen du eritasun hori, hainitzek diote galdea ez dela beraz, gaitza jasanen ote duten, noiz baizik. Bularreko minbizia delatan 4 milion emazte tratamendupean daude gaurko egunean, eta bertzea hainitz mobilizatzen urria arrosaren karietarat, edo hemen bezala miarritzen ospatzen duten Biarroz elkartasun lasterkaldian. J'ai des connaissances qui ont été touchées par le cancer, donc c'est très important de donner de l'argent pour la recherche. Parte hartzaileen artean eriak, eri izan eta sendatu direnak, eta beren aide eta adiskideak. 10. edizioa, 7 kilometran kronorik gabe, eriak laguntzeko minbiziaren gatik hainitz sofritzen baitute moralki ere bai. Prebentzioa eta kontrolak egitea baitezpadakoa dela azpimarratzen dute. C'était quelque chose qui nous tenait à cœur parce qu'autour de nous, on connaît toujours quelqu'un qui a eu ou nous demain. Donc c'est important de pouvoir adresser un message de l'importance de la prévention, du dépistage. Ekimen untan 100.000 euro bildu dituzte jadanik, hastapenean 200 bat ziren, orain 1000 parte hartzaile hartzen dituzte, ez gehiago, eta denek helburu bera gaitza borrokatzea elgarrekin eskuz esku. On va dire c'est beau de le faire tous ensemble et de pouvoir soutenir tous ensemble. Mamografiak kontrolak egitea ezinbertzekoa, egorapurdin, goxalekuetan eskapaiet bezalako elkarteek eriak laguntzen dituzte, eta ongi azpimarratzen dute ere, eri diren 10 emaztean artean 9 sendatzen direla, kura jaun beraz deneri eta ez amore eman. Hamabost urte dira Bardozeko Bastidarra esnetegiak mozkin sorta zabala ekoizten duela. Bere ibilbidean beti argi izan du sauketaren kontra daudela, eta horren ispilu da aurrera eraman duten azken proiektua. Gasnazuria eta eskirretik lorturiko laktoserumarekin ona kosmetika produktuen sorta merkaturatu dute. Ona kosmetik dira kosmetika produktuak, lokalak, hemen eginak, edo hemendik ez sobera urrun, eta erabiltzen dutena esnetegiko koproduktu bat, dena laktoseruma, sueroa edo xirikota. Beraz, badira salboin solidoak, dutxarako gelak, bisaierako kremak, eskuarentzat kremak, gorputzarentzat kremak, baita hilentzako txampo ere. Dena Bardozen bertan ekoiztutakoa. Hor badugu seruma puroa edo ez tratatua, eta hori behar dugu tratatu kosmetikan eman alizateko, beraz kentzen diogu soberakinean duen ura, beraz konzentratzen dugu eta ondotik pasteuritzatzen dugu, ez mugitzeko eta gero untsa izaiteko produktuetan. Egitasmo aintzinari bat Ipar Euskal Herrian. Guk dakigunez iparraldean ez da olako modelorik existitzen, nahi baitu esnetegi batek astetik buru erabiltzen dituen produktu guziak beste zerbait sortzeko ez da existitzen, gero badira laborari tipi batzu salboinak egiten dituztenak biztan dena. Astean 1500 litro laktoserum inguru ekoizten ditu esnetegiak. Orain arte laktoseruma edo xirikota deiturikoa zerri hazkuntzarako bideratua zen. Gaur egun ordea Bardozeko enpresan bertan gorputza garbitzeko edo hidratatzeko produktuak ekoizten dituzte. Orain, beraz, erabiltzen dugu soberakin hori gure produktuetan, ekartzen baitu onura hidratatzaile eta antioksidatzaile bat. Etorkizunari begira? Gure helburua da gure gama
haunditzea, nahi baitu produktu berriak sortzea, baitugu serumainitz eta baitugu erabili. Beraz, pixkanaka, sortuko ditugu salboin berriak, baita krema berriak, asal pixka bat sahagoentzat, eta ikusiko dugu pixkanaka nola eginen dugun. Bardozen kokatua den Bastidarra enpresak momentu hamalau produktu atera ditu eta urtea bukatu aintzin produktu berriak salgai emango ditu. Gaur egun salgai daudenak farmazietan eta internet bidez aurkitu daitezke. Abia taldeak bere bigarren lana osatu du, Omen izenekoa. Diska 2026 hasieran ateratzea espero badute ere, jada zuzenean ikusteko parada izan dugu. 2019an sortu zen Animalia ikusgarria eta abiaren musikak hortik atera ziren. Eta aldiz hor Omen errepertorioaren zat, launaka pastea erabaki dugu. Eta nieto ginez joan den urtean, 2024an, astapenean ordezkapen batentzat, eta azkenean deliberatu dugu launaka abiatzea beste ikusgarri mota bat. Eta urtean beraz, urte bat basa dugu prestatzen Omen ikusgarri hori. Animalia naiz diskarekin alderatuz, oinarri partekatuak bai, baina baita Maiana Ager batu izanaz haratago doazen aldaketa eta berritasunak ere. Lehen errepertorioan bezala, Lagunarte konpainiako Christophe Iriartek du musika guzia idatzi, eta besteari konparatuz, Omeneko musika elektronikoagoa da. Naiz eta gure instrumentu akustikoak erabili, pote akustikoak ere bai. Eta gero atseman dugu ere laukote soinu bat, bai kantuan, bai instrumentuetan eta bai poteetan. Potean erabilera hipotesia zientifiko batetik atera da. Beraz, zientifilari batek kondatzen du, teoria bat atseman du, ejanez poteak irakurtzeko makina bat sortzen bali bazen, viniloak bezala. Potearen sorkuntza demoran, grabatutako soinu guztiak entzuten alazirela. Beraz, teoria hortik abiatu gira errepertorio horren sortzeko, eta orain entzatzen gira horren kondatzen, eta horren erakusten, nahiz eta biziki subjektiboa izan, binen entzatzen gira horren musikarazten. Berriki abia taldea eta Omen lana justuki poteekin eta potez inguratua ikusteko aukera izan dugu proiektuaren lehen kontzertuetako bat Goikoetxea atelierrean eskaini bai dute Hortzaizen. Erabiltzen ditugun pote horiek Goikoetxekoak dira. Beraz, guretzat ere importantea zen eskertzeko ere joitea jotzerat atelier hartarat. Eta helburua ere repertorio hortan da gu girela irakurtzaileak, beraz, pote horien irakurtzaileak, beraz, ere pixka bat publikoa murgiltzeko atelier hortan, dena pote ikusiz, eta pixka bat gure repertorioa entzunez, haien burua ikustea atelier denbora hortan, sortzeko momentu hortan. Gaur hori proposatzen badugu da Christophe Iriarti esker, baina ere izan da lan talde momentua initz, beraz denak elgarrekin ere gure iritziak eman ditugu eta elgarrekin sortu dugu, beraz guretzat plazer bat da, bai. Eta esan bezala, momentuz estudio lana osatu ez badute ere, 2026 hasierarako bukatu nahi lukete, baina bien bitartean zuzeneko ez gozatzeko parada izango dugu. Ikusentzuleok abia taldearen Omen proiektu berriko doinu eder hauekin gure gaurko agurra. Izan untxa, eta bihar arte!